Kaixo, atxaldeon eta ongietorri gaurko hitzaldira. Bueno, gaurkoan Google Photosen Google argazkiak, bale? Aplikazio horren inguruan hitz egingo dugu. Eskaintzen diguten funtzioen inguruan, bale? Hauetako batzuk, ia erabiltzen dute, bale? Eta, pixkat horren inguruan hitz egingo dugu gaurkoan. Zalantzaren bat edo baldin bakozue, komentarioan eta laukazue galderak planteatzeko, eta altuan modun erantzuten saiatuko naiz. Adimen artifizialak, Google argazkiak erabiltzeko modu aldatzen ari dira. Tresna horiek algoritmo aurreratuetan oinarritzen dira, eta gure argazkietan edizioak eta bilaketak askoz ere azkarrago eta eraginkorrago egiteko aukera ematen digute. Adimen artifiziala gaur egun modan dago, baina ez da gaur egun gogoza bat. Adimen artifiziala ja aspaldian, ja bat zegoen, gauza ezberdinetan, ja nolabait erabiltzen zen. Eta horien artean Google Photos bat zegoen. Gauza da, gaur egun geroz eta gehiago erabiltzen ari direla, eta Google Photosen ere, lehen baino gehiago erabiltzen da gauza ezberdinetarako. Eta hori da pixkat, gaur ikusiko duguna. Alde batetik, edizio automatikoa. Iak gure argazkien kalitatea hobetu dezake. Distira, kontrastea eta koloreak automatikoki doituz eta objektu edo pertsona gisa nahi ez diren elementuak kenduz. Argazki bat irekitzean, edizio eradukizun automatikoak ikusiko ditugu. Eskuz onartu edo doitu dezakegu. Adibidez, adimen artifiziala garai baten argazki kameretan ere gertatzen zen. Argazki kameretan funtzio automatikoa aukeratzen bagenuen nolabait argazki ateratzeko, argazki kamerak datu batzuk kontutan hartuta berak erabakitzen du zeintzuk diren parametroak, ze kolore diren berak ikusten dituen koloreak, eta eta horren arabera argazki kamerak argazkiaren edizio txiki bat egiten zuen. Eta kasu honetan ere, Google Photosek badauzka horrelako aukera batzuk, behin argazki bat nolabait aterata, edizio automatiko bat egiteko ia baten bitartez. Hortaz aparte, hemen ere agertzen da bezala, gaur egun adimen artifizialak gauza askotarako erabili daitezke, eta horien artean argazki batean dauden elementuak kendu ditzazkegu. Adibidez, hemen alde batean daukazuen argazki horretan, nahi izan ezkero, fondo aldatu genezake, edo alde batean dagoen txartele hori kendu genezake, elementuak kendu, elementuak aldatu, gaur egun adimen artifiziala horrelako gauzak egiteko gai bada, Ez dut esan nahi, Google Photosek eskaintzen duen adimen artifizial horrekin edo zein gauza egin daitekenik, Ze azkenen aplikazioak eskaintzen duen tresnak nahiko basikoak dira, Gauza hobeak eta emaitza hobeagoak nahi baldin ditugu, beste tresna batzuk erabili beharko ditugu, baina kasu honetan, tresna batzuk eskaintzen digute, eta segun eta ze kasuetarako, nahikoa izan daiteke. Modu adimentsua antolatu. Gure argazkiak gaika, pertsonaka, tokika eta dataka taldekatzen dituzte. Irudi espezifikoen bilaketa erraztuz. Bilaketa barra erabil dezakegu, gakoitzen araberako argazkiak aurkitzeko. Hala nola, hondartzak, koma, urtebetetzeak edo pertsona baten izena. Argazkiak, bideoak eta informazio asko izaten dute artxiboan barne. Eta argazkietan adibidez, alde batetik etiketak edo jarri ditzakegu, bestalde, Google Photosek ere eskaintzen duen tresna bat adimen artifizialaren bitartez, bilaketan, segun eta zen hitz erabiltzen dugun, inteligentzia artifizialaren bitartez berak argazkian zein elementu dauden identifikatu dezake, eta adibidez, bilatzeko garaian
hemen testuan adierazten dugu bezala, ondartzi idatzi ezkero, berak sisteman dituen argazki horietan bilatuko ditu ondartzak, bale? Zergatik, berak ondartza bat badaki zer den eta inteligentzia artifizialaren bitartez argazki horietan ondartzak bilatuko ditu eta ondartzak topatzen dituen argazki horiek, bale? Nolabait erakutsiko dizkigu, bale? Eta hori beste dozein elementokin ere egin dezakegu, adibidez, loreak edo landareak, edo pertsona bat, bale? Horren izena idatzi ezkero, hora gertuko da, gauza da, nola daki honek ze pertsona den pertsonari, argazkiak eta etiketatzen baldin baditugu eta pertson izenak eta sartzen du, horrek ere laguntzen du horrekin, bale? Baina, azken hemen ulertu behar duzuena da, badagoela atzetik tresna bat, inteligentzia artifizialaren bitartez, adimen artifizialaren bitartez, nolabait berak argazkietan gauzak elementuak identifikatzeko gai dena, bale? Eta guk tresna hori nolabait bilatzeko garaian erabilizakegu, bale? Eta batez ere Google Photos aplikazioan organizazioa berez nire gustorako ez da ez da aproposena, bale? Nire kasuan, nik ohituta nago beste argazkikin nolabait gestionatzeko, kudeatzeko beste aplikazio batzuk erabiltzera ohituta nago, eta horiekin konparatuz oso basiko da Google Photos, bale? Eta niretzako ez da nahikoa. Agian gehiengoentzat, niretzako album batzuk sortzea ez da nahikoa gauzak ondo antolatzeko, bale? Baina, hori nik kasu berezia naizela esan dezakegu kasu honetan, bale? Kasu honetan hori da goratu behar dezutena. Adimen artifizialaren bitartez, bilaketak eta egiteko, tresna hon bat daukagula Google Photosen. Aurrekoarekin konektatuta, testuaren araberako bilaketa. Nire txakurraren argazkiak ondartzan, adibidez, zer duten deskribatzen duten argazkiak bilatzakegu, bale? Explorar atalak iak automatikoki sortutako albunak erakusten dizkigu. Argazkiak gaika eta ekitaldien arabera multzokatuz. Lehen aipatu dut, Google Photos nolabait bertan dozkagun argazkiak edo kudeatzeko edo antolatzeko daukagun sistema diala albunak. Eta albun horien artean batzuk guk eskuz sortutakoak izan daitezke, baina automatikoki badaude albun batzuk sortuta, bale? Eta mendion bezean, horietako batzuk iaren bitartez sortutako albunak dira, bale? Adibidez, txakurrak, berak argazki askotan txakurrak edo ikusten bali mitu, adibidez, txakurren albun bat sortu dezake eta albun horretan, hori txakurrak agertzen diren argazkiak ikus ditzazkegu, bale? Eta horrekin, elementu ezberdinekin, albunak automatikoki sortuko ditu, bale? Beraz, hor bi aukerak izango ditugu. Alde batetik guk eskuz, guk nahi ditugun albunak sortuko ditugu eta albun horietan guk aukeratzen ditugun argazkiak sartuko ditugu, eta bestetik, automatikoki adimen artifizialaren bitartez sortutako albunak izango dira, bale? Danak albunen atalean egongo dira, baina batzuk automatikoak dira eta beste batzuk guk nahi izan dugunen sortutako albunak izango dira. Google Photosek eskaintzen duen beste aukeratako bat, collageak eta sortzea izaten da, eta beste horietako bat izaten da bideoak sortzea, bale? Eta hemen ere, adimen artifiziala lana errazten dugu, baina kontrolak kentzen dugu, bale? Gauzak argi izan behar dira. Oso erosoa da, baina ezin dezu egin, zuk nahi dezuna basikoki, bale? Aldaketa batzuk egiteko aukera ematen digu, baina azken finean berak aukeratzen ditu gauza asko, adimen artifizialaren menpe dagoelako, bale? Iak bideoak sor ditzakete, bale? Gure argazkietatik abiatuta. Transizioak eta musika automatikoki gehituz. Bideo hauek automatikoki sortzen dira gure argazkien gogokoenak aukeratuz.
bideoa pertsonetza dezakegu musika eta efektuak gehituz, bale? Azken finean, aukera hau aukeratzen dugunean, guk bideoan sartu nahi ditugun argazkiak aukeratuko ditugu, bale? Berak bertan dauzkagun argazki horiek erakusten dizkigu, bale? Eta bertatik aukeratzen ditugu zeintzuk sartuko ditugu bideo horren barruan, bale? Hortik aurrera, adimen artifizialak aukeratzen du bideo montaia nolabait esatatik, bale? Eta hori da dana, bale? Hori da dana. Horrela nahi izango gainu, horrela utzi dezakegu. Gero, egia da, aukera batzuk dauzkagula aldatzeko. Baina oso kontrol gutxi daukagu konposizioaren oso horik nolait kontuan hartuta, bale? Baina, hemen honena daukazue probatzea, bale? Niretzako ere, hori, ohituta nago tresna profesionalagoak erabiltzen, eta niretzako oso erosa izan daiteke kasu batzuetarako, baina kontrolaldetik, iari nolabait adimen artifizialari uzten digu kontrol gehiengoa. Beraz, berak hartzen ditu erabaki asko, eta emaitza azkenean, bere menpe dago, bale? Gure aukera kontuan hartuta, bai, baina errealia da, bideoaren kontrola azkenean, adimen artifizialak edo duela, bale? Baina, horrelako tresnak erabiltzen ez dakien pertsona batentzat, oso erosoa da, argazkiak aukeratu eta zuzenean bideo bat sortzen du. Hemen kontuan izan zutena da, Google Photosen espazioa behar dugula, bale? Azkenean badakizute Google Photosek 15 giga dauzkala espazio bezala, partekatuta, bale? Google Drive eta korrearekin. Eta hori kontuan izan behar dugu, sortutako bideo horrek espazio bat okupatu behar duelako, eta bideoak normalan desente okupatzen dute. Beraz, hori kontuan izan bideoa sortu hasi aurretik. Hala ere, kontu zibili barra dukazute, segun eta ze telefono daukazuten eta aukera hau edo bideoaren hau telefono bidez egiten baldin baduzute, presarik ez izan, ze azkenean, telefonoari pixkat kostatuko zaio nolabait bideo hori sortzea, bale? Ez da izango 2 segundako gauza bat, bale? Zakit minutu bat, 2 minutu, bale? Bideoaren luzearen arabera ere, horrek eragina izango du. Segun eta zenbat elementu aukeratzen ditugun bideo horretan sartzeko, emaitzako bideo hori luzeago da, motzagoa izango da. Eta horren arabera, denbora gehiago edo gutxiago behar izango du bideoa sortzeko, bale? Beraz, hori ere, kontuan izan. Sormen efektuak. Gure argazkiei, iragazki eta efektu bereziak aplikatzen dizkiete ukitu artistikoak emateko. Besterik gabe, efektuen galeria haragatuz, gustukoen dugun estiloa aurkitzeko eta gure argazkietan aplikatzeko. Azkenean, hau ez da adimen artifiziala, baina Google Photoseko aplikazioak, alde batetik esan dezakegu dela argazki biblioteka bat, eta argazkia irikitzen dugunean, argazkia editatzeko aukera ematen digute. Aukera horien artean, izaten ditugu nolabait efektu batzuk, hasiera batean sortutako efektuak izaten dira, gero efektu hauetan aldaketa txikiak egin daitezke, baina, eskentzen digu nolabait efektu galeria txiki bat, efektu ezberdinekin, eta gure argazki efektu hori aplikatzeko aukera ematen dugu, bale? Gero, nolabait edizio hori bukatutakoan, nahi izan ezkero, argazki hori dagoen bezala gorde dezakegu, edo argazki hori, argazki berri bat bezala gorde dezakegu, bale? Hasiera bateko argazkia dagoen bezala utzita, edo argazki berri bat sortuz, edo bakarrik argazki bat utzita egindako aldaketa horiekin, bale? Iak sustatutako zer funtzio aurki ditzakegu Google Photosen?
Bueno, hau izaten da, beste hasieran komentatu beste aukera bat, bale? Nahi ez diren objektuak argazkietatik ezabatzea. Hasiera batetik esango dut. Adimen artifizialak gauza hauetarako, kasu batzuetan oso ondo funtzionatu dezake, eta beste kasu batzuetan oso gaizki, bale? Argazkiaren arabera. Kasu gehienetan ondo funtzionatzen nahi baldin badugu, beste tresna berezigo bat erabili beharko dugu, bale? Osea, tresna bezala ondo dago, baina oso basikoa da, bale? Hori argi datu daia hasiera batetik, bestela gero baten bateri ez zaio bat asko gustatuko emaitza horregatik esaten dut. Bueno, ireki argazkia, bale? Editatu nahi dugun irudia, lehen esan dudan bezala, eta hor daukagu tresna bat, bale? Zirriborro magikoan sartuko gara, bale? Edizio aukeren barruan, zirriborroaren ikonoa bilatuko dugu. Objektua hautatuko dugu, bale? Hatza ukitu eta arrastatu egingo dugu ezabatu beharreko objektuaren inguruan. Bale? Eta hau poliki egitea gomendatzen dizuet, ze bizkor egiten baldin bazute, normalean gaizki funtzionatzen du, bale? Beraz, pazientzia izan eta lehen esan dizuen bezala, argazkiaren arabera errexe egingo du eta ondo geratuko da, edo ez da bat ere ondo geratuko, bale? Kontuan izan. Bale, eta ezabatu eta kamuflamoak, bale? Aukera dezakegu objektuak osorik ezabatzeko edo ondoarekin kamuflatzea. Iak irudia aztertuko du eta aukerarik onena iradokiko du, bale? Bueno, hor, esaten diguna da, erabiltzeko garaian, aukera batzuk izango ditugu nolabait iak, bale? Adimen artifizialak egingo duen lana pixkat kontrolatzeko nolabait esateako, bale? Ez duzu kontrolatzen, baina, bueno, nolabait ematen digun aukera horien artean, bazkenen esan dezeku dala parametro batzuk adierazteko aukera ematen digula, argazkietan gauz batzuk edo beste batzuk egiteko, bale? Baina ez pentsa beste munduko ezer danik, bale? Osea, praktikan jarri hori da honena, esate dizuet. Elementuak ezabatzeko tresnak normalean berdin dio osonak edo oso txarrak diren, argazkiaren arabera aldea handia egon daiteke emaitzan, bale? Edo oso ondo geratzen da, edo txaputza bat geratzen da, bale? Hori argi eta garbi izan, zeren kasuaren arabera, hori, aldaketa handia egon daiteke, bale? Beraz, nik asko emaitza osona beti ez esperatzea gomendatzen zuen, zeren ez da beti emaitza oso on bat bezala geratzen, bale? Baina kasu batzutan oso ondo geratzen da. Bueno, hau ere ez da berria, kamera askotan eta telefono askotan kamerako funtzioa erabiltzako garaian horrelako efektuai aplikatzen dira, bale? Erretratuetarako aurpegien argiztapena. Vale? Argazki erikiko dugu, irudia aukeratu eta nahi dugun erretratuarekin. Erretratu argian sartuko gara, edizio aukeren artean, erretratu argia aukerak aurkituko dugu, eta amaitzeko argiztapena doituko dugu. Kontrol irristakorrarekin, jolastuko dugu argiaren intentsitatea, distira, kontrasteakoa doitzeko. Argiztapen estiloen artean ere, aukera ezakegu. Azkenean honekin egiten duzuna da, adimen artifizialak aurpegia non dagoen detektatzen du, eta aurpegian zona horretan irudia aldatzeko aukera ematen dugu. Ze aldaketa uzten dugu egiten? Tipikoenak, bale? Oso basikoenak. Hemen komentatzen dituenak, bale? Argiaren intentsitatea, distira, kontrastea, bale? Aldaketa txikiak egiteko pentsatuta dago. Ez argazkiaren basea txarra baldin bada, tresna hauekin emaitza orokorra esan ezagun, ez da oso ona izango. Argazkiaren basea edo oinarria
txukuna baldin bada, ba, bueno, emaitza hobeagoa izango da. Vale? Hori argazkigintzako oinarria da. Vale? Beraz, gauza horiek ere kontuan izan behar dira. Adimen artifizial honek ez ditu, bueno, ez ditu gauzak asmatzen nolabait esatagatik, bale? Aurreko pausoan adibidez zirriborro magiko hontan gauzak ezabatzeko garaian, bai, gauzak elementuak asmatu egiten ditu. Adibidez, hemen eskubiko argazki horretan idatzita dagoen zati bat kendu nahi baldin badu, adimen artifizialak egiten du inguruan zer dagoen begiratzen du eta inguruan dagoena ikusten du papera izan daitekeela, beraz, paperren elementu hori jartzen du guk behatza edo pasatzen dugun toki horretaz, bale? Beraz, zentzu horretan bai, argazkiaren zati bat asmatu egiten du, bale? Baina, kasu honetan, erretratuko aukera honetan, ba, ez ditu gauzak asmatzen. Gauza da, efektuak ematen dizkio, argazkian nolabait aldatzeko, bale? Ba, emaitza hobea izateko. Bueno, eta ze beste aukera daukagu, ba, editore magikoa, bale? Aplikatu zenbait doikuntza automatiko argazkien kalitatea hobetzeko. Argazki irekiko dugu, bale? Pausa hauek beti nola ikusiko zuen nahiko antzekoak dirala beti. Argazki irekiko dugu, hobetu nahi dugun irudia hautatuz, bale? Editore magikoan sartuko gara, edizio aukeren artean editore magikoa aukera aurkituko dugu, eta bertan ezarpenak aplikatuko ditugu, bale? Iak irudia aztertuko du eta zenbait doikuntza iradokiko dizkigu. Iradokizunak onartu edo pertsonalizatu ditzakegu gure lehentasunen arabera. Ba, bueno, hemen jarraiteko pausoak jarraitzen bai baitugu, ba, iak argazki hartatzen dugu eta ba, berak aukera ezberdinak eskaintzen dugu nolabait argazkiari nolabait aldaketa horiek egiteko, bale? Berak kalkulatu egiten du eta ba, kalkulen emaitzak eskaintzen dizkigu. Guk hietako aukera bat aukeratzen dugunean, aldaketa horiek aplikatuko dizkio irudiari. Bale? Neko kontrol gutxi daukagu zentzu horretan, bale? Baina hori da ematen digun aukera. Horrez dago gure esku zer egin eta zer ez egin kasu honetan. Aldaketa oso txikiak egiteko aukera daukagu, beste guztia adimen artifizialak egingo du, bale? Beraz, kontuan hartzekoa, bueno, ba, esperimentatu, bale? Ez dugu nahi, dugun emaitza lortzeko erreminten edo doikuntzen kombinazio desberdinak probatzeko beldurrik izan behar. Iradokizunak erabili, bale? Iak irudiaren analizian oinarritutako iradokizunak eskainiko dizkigu. Lehen ere esan dizuet, gauz bada, berak egiten dituen iradokizunak, baina horrek ez du esan nahi gure gustukoak izan behar direnek, bale? Hori ere, argi izan. Probatzea eta personalizatzea aukera ona da. Edizioak gorde, emaitzekin pozik gaudenean, edizioak gorde dezakigu jatorrizko argazkiaren eta editatutakoaren kopia bat izateko, bale? Orduan, kontuan izan barretzutena da, aldaketak egin eta gero gordetzen baldin badugu, kontu zibil behar dugu, nola gordetzen dugun, bale? Logiko ona izaten da, hasiera daukagun argazkia alde batetik utzi, aldaketari gabe, eta indako aldaketa horiek aplikatuta, argazki edo artxio berri bat bezala gordetzea, bale? Modu horretan, beti bi aukerak izango ditugu. Ba, bueno, ez dakit zalantzari daukazuten honen inguruan, egia esan ez dago asko komentatzeko, zeren, ba, bueno, aplikazioak berak eskaintzen dituen tresna hauek nolabait erabiltzen ikasteko modu bakarra hauekin praktikatzea da, bale? Nahiko basikoak dira lehen esan dizuedan moduan, ez dugu aukera asko ematen nolabait guk kontrolatzeko, bale? Baina, bueno, azkenen adimen artifizialak suposatzen duena hori da, lanak bera egin dezala, bale? Orduan, kasu batzuetan guk parametro batzuk kontrolatu ditzazkegu, baina orokorrean ez dugu kontrol handirik izango, bale? Hori kontuan izan da, ni ez naizela usuario basikoa, bale? Nire oinarria ba, bueno, ezagupen gehiago dauzkadalako, beste erraminta edo tresna profesionalagoak dira.
hemen bakoitzaren nivela kontuan izan da, agian honekin nahikoa daukazute. Vale? Baina kontuan izan, Google Photosek eskaintzen digun tresna hauek, nahiko basikoak direla. Badago erradimen artifiziala atzekaletik, bai, baina ez da beste munduko ezer, vale? Bueno, nahiko txukun dago, baina gauza profesionalak egiteko, vale? Segun eta argazkikin lan egiteko, ez du balio, vale? Eta edozein adimen artifizialekin ere, kontu zibili behar da, ze argazkiaren arabera, emaitza oso ona izan daiteke edo sekulako desastrea, vale? Eta berdin dio tresna profesionala edo ez profesionala izatea, vale? Hasiera daukagun argazki hori kontuan izan da, emaitza hobegoa edo txarra izan daiteke, vale? Baina hasierako argazki hori oinarria da. Hori ahalik eta onena izaten saiatu behar gara, vale? Bueno, ez dakit zalantzari daukazuten mesedez komentatu komentaren atalean, eta ez dela gaurkoz hemen utziko dugu, bale? Badakizue, hau hilabeteko azkeneko gaia izango dela, hurrengo hilean beste gai berri batzuk landuko ditugu, eta hurrengo itzalitan parte hartzean animatzen zaituztet, bale? Hurrengo hilabeteko itzaldiak zeintzuk diren komentatuko dizuet. Vale, hurrengo hilean dauzkagu. Espezifikoki adimen artifizialen inguruko itzaldi bat izango daukagu. Izango dugu barkatu azaroan, lehenengo astean, ondoren Pinteresteko beste itzaldi bat. Hurrengo gaia blockchain ingurukoa izango da, eta ia bukatzeko USB batean programa eramangarriak jartzeko dazkon aukeren inguruan hitz egingo dugu. Vale? Zalantzarik ez daukazuten ez gaurko hemen utziko du, vale? Mila esker eta hurrengora arte. Agur!